Bueno, egunon eta eskerrik asko nahur bildu zareten komunikabide guztiei. Testu hau sinatzen dugun eragile guztion izenean, behatokiko kidea den Iratxe Urizarrek irakurriko du gazteleraz, eta nik neu, Nagore Lope de Luzuriagak, etxeratoko kideak euskaraz irakurriko dut. Tantaz tanta euskal presoen eskubideen alde, tantaz tanta konponbidearen alde. Prentxaurreko honetan, agertzen garen, alderdi politiko, sindikatu eta erakunde sozialok iritzi publikoari helearazi nahi diogu herrira herri mugimenduaren aurka egindako operazioari buruzko iritzi bateratua batetik eta gertakari hori dela eta elkarrekin emango dugun erantzunaren berri bestetik. Hasteko, aipatu beharra daukagu hemen bildutako erakundeok herrirarekin normaltasunez ditugula harremanak eta horri eutsi egingo diogula. Asko partekatu izan dugu, elkarrekin lan egin dugu, eta gure artean erakundeen zein pertsonen arteko harremanak daude. Erakunde horretako hainbeste militante tarduradun atxilotu izanak nahigabea eta haserrea eragiten digu. Horregatik, edozer baino lehenago, atxilotuekiko eta hauen senideekiko elkartasuna adierazi nahi dugu. Halaber, ez dugu ezkutatu nahi, beldur garela azken orduotan egoitza polizialean jaso dezaketen tratua medio. Erabat, arbuiatzen dugu ekintza judizial, polizial eta mediatiko hau gidatu duen erabaki politikoa. Izan ere, erabaki honek eskubide eta askatasun demokratikorik funtsezkoenak urratzen baititu. Herrira gurean, erakunde aski ezaguna dugu. Bere ekintza publikoa da. Gure inguruko erakunde sozial eta politiko asko eta askorekin dago harremanetan, eta haiekiko lankidetza bilatzen du. Bere ekimen guztiek hiru ezaugarri izan dituzte, eta uneotan ezinbestekoa da horiek nabarmentzea. Baketsuak izan dira. Elkar ulertuz, pluraltasuna izan dute helburu, eta beti ere giza eskubideen defentsa izan dute ardatz. Horren bestez, guretzat, begibistakoa da, bidegabekeria honek helburu politiko bat edo hainbat duela. Lehena, ageri-agerikoa. Euskal preso politikoen eskubideen defentsa kriminalizatzea. Noiz eta argitaratzekotan denean, Espainiar Estatuak presoekiko ezarri duen zigorren luzapen krudelari buruzko epaia. Kriminalizazioa medio, Espainiar gobernuak aldez aurretik zuritu nahi du bere jokabidea. Giza eskubideen auzitegi europarrari kargu hartuko bailioke estatu arrazoiaren aurkako epai bat emanez gero. Bigarrenik, operazio honekin sinedie luzatu nahi dute itun antiterroristaren aro politikoa. Hots, makrosumario eta ilegalizazioek markatu duten aroa. Gure herriko esparru zabal batean lan politikoa eragoztea da xedea. Ark irtenbideen aldeko jarrera izanagatik atak antirrepresiboan kateatuta geratu dadin, eta bere garapena galarazte aldera. Horixe da, estatuaren inmobilismo delakoaren helburua. Euskal Herrirako agenda bakarra aparatu guztien mobilizazio itxua da. Errepresiboak, judizialak, instituzionalak, naiz komunikabideetakoak. Hirugarrenik, nabarmena iruditzen zaigu makrooperazio honen keaz estali nahi dituztela egun Espainiar gobernuan dagoen alderdiak dituen kontaezineko arazoak. Esaterako, bi besterik ez aipatzearren, ustelkeria kasuak edota erabakitzeko eskubidearen aldeko errebindikazio nazionalak gori-gori egotea. Ideia honen isla biribila da zein uneotan datorren operazio hau. Hain zuzen, gobernuak justiziak erreklamatutako torturatzaileak atxilotzea ukatu duenean. Laugarrenik, uste dugu, era honetako operazioekin saiatzen ari direla presoen auzia gutxi batzuren arazo bihurtzen. Horregatik, gogoratu beharra daukagu, hemen bildugaren erakundeok preso eta refuxiatuekiko eskubideekin zalantzarik gabeko konpromisoa hartu dugula. Eta konpromiso horri ez diogula amore emango, estatua zetaz saiatuagatik ere. Hain zuzen, operazioa nolabait gure aurka ere badoa. Eskubide horien defentsan herrirarekin lanean ari izan baikara azken aldian. Horregatik, sinetxita gaude, erantzun zabal eta irmoa bultzatu behar dugula bidegabeko operazio honen aurka. Atzo goizetik, bertatik, erantzuna emateko dozenaka ekimen izan da gure herrietan eta eskualdeetan. Horiekin batera,
Hemen gauden antolakundeok iragartzen dugu Bilbon manifestazio nazionala izango dela datorren larun batean. Urriak bost, arratsaldeko bosterdietan La Casillan hasita. Gure helburua da Espainiar estatuari helaraztea euskal jendarteak bidegabekeria hauekiko duen sentipena eta gure elkartasuna adieraztea atxilotuekin, berehala libre utz ditzatela exigituz. Ekitaldia deitzen dugun erakundeok lan egingo dugu mobilizazio honek aste honetan babesik zabalena izan dezan. Hots, lan egingo dugu herrirak egiten duen gisan. Tantaz tanta, gota gota. Guztion eskubide eta askatasunen defentsan elkar ulertzeko ahaleginez.